Abian da, Iruñako hiriplan estrategikoa 2030 herritarrendako inkesta bat eta adituei elkarrizketak eginez hasiko da. Datozen asteotan 600 bat inkesta egingo dira telefonoz hiriko bizi kalitatearen inguruko pertzepzioari buruz. 1000 profesional baino gehiagok parte hartuko dute 948 merkatua, Nafarroko arteen merkatuan, azaroaren 21, 22 eta 23an. Berrikuntza gisa azokak egun bat gehiago izango du egitarauan, eta Euskadi eta Akitania berria gonbidatutako lurralde gisa etorriko dira. Nafarroko gobernuak 751 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu die sindikatuei. Oberena, Txantrea eta Errotxapeako kirol elkartetan urteko abonamendua eskatzeko epea bukatzen da ostiralean azaroaren 30ean. Osasun kontseilaria bat egin du, Nafarroan gripearen aurreko txertoa da hartu duten 85.000 persona baino gehiagorekin. San Juan Osasun Zentroan, Fernando Dominguezek gogoratu du garrantzitsua dela talde ahulenak gripearen aurka txertatzea. Azaroaren 19ko titularrak ezagutzekunea, goazen. Iruñeko hiriplan estrategikoa 2030 abian da eta hasiera herritarrendako inkesta batek eta dituen hainbat elkarrizketek osatuko dute. Hortaz, datozen asteetan 600 bat galdeketa edo galdera sorta egingo dira telefonoz hiriko bizi kalitatearen inguruko pertzepzioari buruz. Iruñako udalak hasiera eman dio Iruñako hiriplan estrategikoa 2030 delakoaren aurre diagnostikoari. Xede hartuta herritarren eta tokiko eragileen laguntzaz, hautamatea hiriak zer erronkari egin beharko dion aurre gaurtik 2030era bitarteen. Lehen fase horretan Iruñako zenbait berezitasun jasoko dira, lurraldekoak, ekonomikoak, ingurumenekoak, gizartekoak, politikoak eta kulturalak. Horrela, erdigunean jarriko dira etorkizunera begirako erronkak eta hiriaren estrategiaren ardatzak osatuko dituzten aldagaiak hautemango. Estrategia prozesu horren aurreko fase honetan hiriaren pertzepzioari buruzko irudi zehatza lortu nahi da. Eta erabiliko den metodologiak formulazio egokia bermatu ez ezik aintzat hartuko ditu hiriaren testuinguruko esparruak. Bai eta bertako lurralde mugartean jardunean diren eragile sozial, ekonomiko eta instituzionalen aniztasuna ere. Ikerketa hori zutarria izango da hiriplan estrategikoa idazteko 2018 eta 2019 artean egingo den lanari begira. Oinarri teoriko gisa hirien plangintza estrategikoaren jomuga epe luzera nahi den hiri eredua ezartzea da. Hori lortzeko jarduketa ildoak zedarritzea eta eredua betetzen dela ebaluatzeko jarraipen sistema egoki bat sortzea. Plangintza on batek gainera zabalik egon behar du, unean uneko behar eta egoeren bilakaeraren araberako aldaketak egiteko. Jarduketa esparru hori udalaren politika eta proiektu guztietan aplikatuko da planak aurreikusitako denbora muga horren barruan. Azken batean, hirian bizi direnen bizi kalitatea hobetzeko. Iruñako herritarrek hiriplan estrategikoaren fase ezberdinetan parte hartu ahalko dute, bide ezberdinen bidez. Hiriplan estrategikoaren foroa, herritarren partaidetzako organo gorena, plan estrategikoaren egituran, sektore eta lurraldekako lantaldeak eta Iruñako udalaren partaidetzako erabaki plataforma. Orain estrategia bulegoan azterketa historiko bat egiten ari dira. Bigarren mailako iturrien bidez, hau da sektore eta lurralden araberako diagnostikoa adibidez, adierazgarritzat jo diren aldagaien gainean. Horrela, hiriaren egoerara lehen hurbilketa egiteko. Hori horrela datorren astean hasiko da iritzia biltzeko prozesu bikoitza. Udala datorren astean hasiko da Iruñako bizi kalitateari buruzko iritzi inkestak egiten, telefonoz 600 lagunez osatutako lagina hartuta. Prozesu horren ostean herritarrek duten pertzepzioaren argazki bat lortuko da. Europako batzordeak hainbat alderdiren inguruan erabiltzen dituen estandarren araberakoa. Eta egoeraren analisia baliogarria izango da herritarren pertzepziori alderatzeko Europako beste 75 hiritan dagoenarekin. Analisi parametro berberak erabili baitira. Inkesta orokor horrez gain hasierako fase horretan konsulta kualitatiboa egiten duen bigarren maila bat proiektatu da. Elkarrizketa personalaren teknika erabiliko da eta esparru hauetan aditu diren personak elkarrizketatuko dira.
hirigintza, ekonomia, kultura, berrikuntza, mugikortasuna, ingurune, gobernantza eta bar. Aurretiazko fase horren barruan ere, gerora, berariazko lantaldiak osatuko dira XME aztertu ditzaten kritikotzat jotako gaiak. Errealitatera zein pertzepziora zenbait ikuspegi aintzat hartuta hurbildu nahi den metodologia horrek hiriko oraingo testu inguruan modu zabal eta egokian formulatzen dela bermatu nahi du. Hirian jardunean diren askotariko eragile sozial, ekonomiko eta instituzionalen ikusmoldea bilduz. Bulegoa estrategikoan funtsezkoa jotzen da, gai kritikoak zein diren adostea diagnostiko estrategikoaren fasera igaroko bada, geroko prozesu osoa arrakastatsua izango bada. Azaroaren 21, 22 eta 23an 1000 profesional baino gehiagok 948 merkatuaren bigarren edizioan, Nafarroako arteen merkatuan alegia parte hartuko dute. Berrikuntza gisa, azokak egun bat gehiago izango du aurten, eta Euskadi eta Akitania berria goinbideatu gisa etorriko dira. 948 merkatua, Nafarroko arteen merkatuaren bigarren edizio azaroaren 21, 22 eta 23an ekingo da. Eta bertan Nafarroko eta beste eskualdetako estatukoak nazioartekoak kultura eta sormen industrietako 1000 profesional baino gehiago elkartuko dira. 1112 personek eman dute dagoeneko izena, 688 profesional, 371 artista, 33 stand eta 30 prensa akreditazio. Izen ematea ostiralean azaroaren 16an itxi zen. Aurten 948 merkatuak egun bat gehiago izango du egitarauan. Eta Euskadik eta Akitania berriak, Euroeskualdeko kideak, gonbidatutako lurralde gisa parte hartuko dute. Eta horrek guztiak helburu nagusi bat izango du. Profesionalen artean begiradak partekatzea, sinergiak sortze aldera, aurrerapen eta finkapen profesionalak eta ekonomikoak egin alizateko. Bianako Printzia Erakunde Kulturako zuzendari nagusia Dori López Juriok, Iruñeko Udaleko Kultura eta Hezkuntzako zinegotzi delegatu Maider Belokik eta Kulturrekintza Zerbitzuko zuzendari Carmen Orozek azoka honen bigarren edizioko programazioaren eta izen ematen gaineko datu berriak eman dituzte. Proiektua estrategikoa da Iruña eta Nafarroarentzat. Kultura eta sormen industrien eremuan eta Nafarroko gobernuak antolatu du Iruñeko Udalarekin, Caixa Fundazioarekin, Nafarroko Kutxarekin eta beste erakunde batzuekin elkarlanean. Edizioak ongi etorri egingo die parte hartzaile azaroaren 20an 9 aintzinera zentral aretoan egingo den ekitaldian. Hurrengo egunean, Baluarte Batzar Jauregia eta Nafarroko Auditorioa, 948 merkatua Nafarroko arten merkatuko profesionalen gune bilakatuko da. Azaroaren 21, 22 eta 23ko goizetan, 9tik 3 bitartean disiplina arteko topaketa eta elkarrizketa egingo da, 100 proposamen baino gehiagorekin. Baluarten gauzatuko da 2018ko hautatutako goiburua. Partekaturiko begiradak eta prestakuntza eta informaziorako gunea izango da. Sinergiak sortzeko eta trukean eta berrikuntzan oinarritutako proiektuak garatzeko lekua. Kultura eta sorkuntzako profesionalen artean begiradak partekatzeko izateaz gain. Horrez gain, lehen 2 egunetan arratsaldez 70 erakustaldi artistikotik gora programatu dira. Iruñako leku ezberdinetan eta profesionalentzat zein publikoarentzat oro har irekita egongo dira. Nafarroko eta gonbidatutako lurraldetako artistek beren zinema eta telebistako proposamenak, arte eszenikoak, musikak eta arte plastikoak eta ikusmen arteak erakutsiko dituzte. Eta azaroaren 23an azoken azokak amaiera emango dio bigarren ediziori, Pamplona Jazz Big Band emanaldiarekin, eta horretan amaituko da Baluarten 948 merkatua. Profesionalen naiz artisten eta prensako akreditazioak webikoitza 948 merkatua.com webgunean eska daitezke. Akreditazioari esker azokaren eremu profesionalera naiz programaturiko erakustaldia guztietara sartu ahal izango da. Publiko orokorrentzarako sarrerak programazio duten espazio guztietan jaso daitezke, sarrera bakar batekin erakustaldi guztietara sar daiteke.
muga bakarra edukiera izango da. Soilik Nafarroko Filmotekan kobratuko dute euro bateko sustapen prezioa. Baluarten tailerrak, hitzaldiak, debateak, estandak, proiektu artistikoen aurkezpenak eta lan bilerak egingo dira. Tailerrak adituek emango dituzte eta gaurkotasuneko gaiak ikastera eta hoietan parte hartzera bideratuko dira. Hala nola programen eta proiektuen ebaluazioaren erabilerak eta aukera zehatzak. Kulturaren egungo komunikazioa gizartearekin konektatzeko, nola zukutu sormena harik eta gutxienez egunero burutazioaren bat lortu arte, edo nola egin aurre arrakastarekin nazioartekotzeko estrategia oso bati. Tailerrak Juan Andrés Ligero, Pilar Gonzalo, Cesar Oroz eta Marcos Alonso emango dituzte. Hitzaldien programan 40 saio baino gehiago egingo dira eta profesionalekin batera praktikak eta esperientziak aztertuko dira goizero. Aldi berean, 30 minutukoak izango dira eta gaztelerara, euskerara edo frantsesera itzuriko dira. 4 gaikako ibilbidetan banatuko dira, hala nola diseinua eta sormena. Euroeskualdea lan ingurune bezala, profesionalizazioa, kultura eta sormen industrien errealitatea eta Nafarroa inguruneko eskualdekin alderatuta eta partekaturiko merkatuen potentzialtasuna. Gainera, saiotan gaurkotasuneko bestelako gaiak jorratuko dira esate baterako, genero ikuspegia, jabetza intelektuala, nazioartekotzea, diseinua eta profesionalizazio sektoriala. Nafarroako gobernuak 751 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu die sindikatuei. Lan eskaintza publiko egiteko proposamena aurkeztu die Nafarroko gobernuak sindikatuei. Funtzio publikoko mahai orokorrean, 2018erako. Onartzen bada 751 postu eskainiko ditu gobernuak. Hezkuntzan 326 lanpostu. Irakaslerirako 169 lanpostu, 71 euskeraz eta 98 gazteleraz. Bigarren hezkuntzarako 88 irakasle lanpostu, 32 euskaraz eta 56 gazteleraz. Lanbide hezkuntzarako 59 irakasle lanpostu, 9 euskaraz eta 50 gazteleraz. Hizkuntza eskolarako 10, 3 euskeraz eta 7 erderantan. Euskeraz 115 lanpostu eskaintza proposatu du 135,2. Gazteleraz berriz 211, 164,4. Osasun arloan berriz 226 lanpostu proposatu ditu. 56 mediku espezialista, bestelako 37 mediku, 12 euskerazko profilarekin. 80 osasun diplomatu, 28 euskarazko profilarekin. 10 osasun teknikari, 30 osasun laguntzaile, 10 laguntzaile, 2 erizain espezializatu eta kimiko bat. Sistema informatikoetako langileria osatzeko lanpostuak dira hoietako batzuk, 24 teknikari, ofizial erdi mailako graduko 11 teknikari eta goi mailako 6 teknikari. Foruzaingorako 14 inspektore, 24 ikuskari orde eta 31 foruzain. 38 suhiltzaile lanpostu ere proposatu dituzte. Gainontzeko lanpostuak honakoak dira. Lanbide heziketarako erdi mailako 18 teknikari lanpostu. 8 osasun kudeaketa teknikari lanpostu, 7 arkitekto tekniko, 6 errepide zaintzaile lanpostu, ogasuneko 5 kudeatzaile ikertzaile laguntzaile. Administrazio publikoko 5 teknikari lanpostu, lehen mailako 5 ofizial postu, 5 baso zain lanpostu, 3 liburu zain, 3 gerontologia zaintzaile. Obereina Txantrea eta Arrotxapeako kirol elkarteetan urteko abonamendua eskatzeko epea ostiralean azaroako 30 bukatuko da. Oberena Txantrea eta Arrotxapeako kirol elkarteetan urteko abonamendua eskatzeko epea bukatuko da azaroaren 30ean. Eskaerak egin daitezke 010 edo 948-420 telefono bidez, goizeko 8 arratsaldeko 7. Eskatzailean nahita nahiez Iruñan erroldatuta egon behar da 2018ko urtarrilaren 1 baino lehen. Instalazio bakarrean egin daitezke eskaerak, udalak 2 eskaera egin direla antzemanez gero, zerrendatik kanpo geratuko da, 2etan. Zehazki, 175 abonamendu eskaintzen dira Oberena kirol instalazioan, 75 Txantreakoan eta 125 Arrotxapeako kirol instalazioan.
Bi eskaera modalitate daude, bakarkakoa 14 urtetik gorakoentzako eta bestea familikoa, non sar daitezke gurasoak, 18 urtetik berako umeak, aitona eta amona ere. Abonamenduaren iraupena urte batekoa da, hau da urtarrilaren 1 abenduaren 31 arte. Zozketa abenduaren 12an egingo da, goizeko 10etan Iratxe Monastegia kaleko 8. zenbakian, ekitaldi publikoan. Abonoa jaso daitezke abenduaren 19 eta 20an goizeko 10etatik 12tara Zapateria kalea 40. zenbakian. Abonua jasotzerakoan, nortasun agiriak, famili liburua edo bikote ziurtagiriak aurkeztu behar dira. Toki bakoitzan 10% ezgaitasunak dituztenentzako altxatutako plazak izanen dira eta hauei emanen zaie zerrendaren arabera. Osasun Kontseilaria Nafarroan gripearen aurreko txertoa jada hartu duten 85.000 pertsona baino gehiagoei batu da. San Juan Osasun Zentroan, Fernando Dominguezek talde ahulenak gripearen aurka txertatzearen garrantzia birgogoratu du. Osasun bidea Nafarroko Osasun Zerbitzuak gripearen aurkako txertoa jarri die 85.112 personari. Azaroaren 11 arte zenbatuta. Urriaren 15ean hasitako kanpainaren barruan. Kanpaina azaroaren 30 arte luzatuko da, lehen arretako zuzendaritzaren erregistroen arabera. Dosi gehienak, 66.480 dosi, 178 60 urtetik gorako personei eman zaizkie. Beraz, Nafarroko adin tarte horretako biztanleriaren 43% da txertatuta dago. Gainerako, 18.622 txertoak beste biztanle talde batzuei eman zaizkie. Gripearen aurkako immunizazioa adierazita dutenei. Gaixo kronikoak, osasun langileak eta beste zerbitzu publiko batzuetako langileak. Hots poliziak, suhiltzaileak, irakasleak eta bar. Modu horretan, 75 urtetik gorakoei dagokionean, 40% estaldurara iritsi dira. Estatu mailan eta Nafarroan 75% helburua ezartzen da talde horrentzat. Ondorioz, helburua oraindik ere lortzeko modukoa da. Kanpaina beste 3 astez luzatuko da eta. Bestalde denboraldiaren hasieratik lehen arretan eta ospitaletan hartatutako gaixoen 78 lagin prozesatu dira, gripearen birusa kutsatzeko arriskuarengatik, baina guztien emaitzak negatiboak izan dira. Aipaturiko arrisku taldez gain txertoa hartzea gomendatzen zaie konplikazioak izateko arrisku handiko personei gripea transmititu dizaketen personei, hala nola erakunde geriatrikoetan edo egoilarrekiko zuzeneko harremana duten gaixo kronikoen zainketarako zentroetan lan egiten dutenei. Arrisku handiko pazientei etxeko zainketak ematen dizkieten personei edota etxean arrisku handiko pazientekin haurrak barne bizi direnei. Gomendio honek funtsezko zerbitzu publikoetako langileentzat ere balio du. Hoien artekoak dira segurtasun indarrekoak, suhiltzaileak, babes zibilekoak, osasun larrialdietako zerbitzuetan lan egiten dutenak, espetxetakoak edo ebazpen judizialaren ondorioz barneratzeko zentroan daudenak edota edozein hezkuntza mailetako irakasleak. Egindako azterketaren arabera gripearen aurkako txertaketak 230 heriotza saiestu zituen iaz. Arrisku handiko personen gripearen 2000 konsulta egin ziren, 300 ospitalaratze eta 40 egonaldi ziun. 2017-2018 denboraldian gripe sindromaren 19.276 kasu jakinarazi ziren Nafarroan, 1000 biztanleko 31. Tasa horrek aurreko 5 denboralditako maila gainditu zuen, 28 kasu 1000 biztanleko. Urtaroko gripea eritasun biriko infekziosoa da airez transmititzen dena bereziki esparru itxietan dauden personen artean. Bat-batean hasten da eta egun bat eta 3 egun bitarteko inkubazio aldia du. 3 eta 5 egun bitarteko transmisio aldia helduengan hasten den uneaz geroztik eta 3 eta 7 egun bitartekoa aurren kasuan. Sintomen artean sukar altua, egoera orokorraren gaineko kaltea, buruko mina, muskuluetako mina, goserik eza, nekea, sudurreko kongestioa, eztarriko narridura eta eztula nabarmen daitezke bestea beste. Sintomak normalean astebeteko epean desagertzen dira aztarnarik utzi gabe eta tratamentu medikori gabe. Kasurik gehienetan aski izaten da etxean atseden hartu
eta analgesiko naiz antitermikoen bidezko tratamentu sintomatikoa egitea. Jatorri birikoa duenez ez da gomendatzen gripeari tratamentu antibiotiko ematea ez baita eraginkorra. Gainera zalantzak argitzeko osasunak 948-280-280 telefonora jarri du. Hain zuzen ere, erizaintzako profesionalek hartatzen dute astelehenetik ostiralera 2:30 9:30 eta larunbata igande eta jai egunetan goizeko 8:00 gaueko 10:00. Gaur zerua partez lainotu egongo da, tarte lainotxoekin goizean goiz eta eguna bukaeran. Zaparrada txikiren bat bota dezake arratsalde gau partean. Hego-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Goizean haizeak ipar-osagaira egingo du ahul, tarte biziekin arratsaldean. Temperatura gutxi igoko da. Asteartean zerua lainotxo edo oso lainotxo egongo da. Prezipitazio txiki egingo du, noizean behin ertaina. Ipar-ekialdeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura jaitsi egingo da, minimak gutxi edo nahiko eta maximak nabarmen jaitsiko dira. Abian da, Iruñako hiriplan estrategikoa 2030 herritarrendako inkesta bat eta adituei elkarrizketak eginez hasiko da. Datozen asteotan 600 bat inkesta egingo dira telefonoz hiriko bizi kalitatearen inguruko pertzepzioari buruz. 1000 profesional baino gehiagok parte hartuko dute 948 merkatuan, Nafarroko arteen merkatuan, azararen 21, 22 eta 23an. Berrikuntza gisa azokak egun bat gehiago izango du egitarauan, eta Euskadi eta Akitania berriak gonbidatutako lurralde gisa etorriko dira. Nafarroko gobernuak 751 lanpostuko lan eskaintza publikoa proposatu die sindikatuei. Oberena, Txantrea eta Errotxapeako kirol elkartetan urteko abonamendua eskatzeko epea bukatzen da ostiralean azaroaren 30ean. Osasun konseilariak bat egin du, Nafarroan gripearen aurreko txertoa da hartu duten 85.000 persona baino gehiagorekin. San Juan Osasun Zentroan, Fernando Dominguezek gogoratu du garrantzitsua dela talde ahulenak gripearen aurka txertatzea.